Eta oinetakoak, ze oinetakoak erabiltzen zendu esan? Abarkak. Abarkak. Gomazkoak? Bai. Eskolara joteko eta? Bai, abarkak. Bai. Da etxien basakuzien txapinuek esateotzen neguen da horako lan asko moduko tela zati bazan. Bai. Da abarken gainetik ero galtzen da praken gainetik ero epitezi da lotu. Bai. Kordelakin abarken kordelakin. Txapinuek, esan dozu. Bai, hori neguen erabiltzen zenduen. Horako zuri ilun samar bat izatzen horako da denporia zean marroiku garbitzen. Bai. Eta hori zeten zan apurret galtzerdiak eta oinek eta ez guztiteko? Bai, da berotzeko bai. Da bero, bai. Ze abarkako lan dankan, ametek hasi, belauneraino batzen ziren. Belauneraino? Bai. Bueno, belaune baino beratxueraino batzen ziren, da abarka sokakine, kordelakine amarratzen zendu esan, bai. Eta hori zer, umeek bakarrik erabiltzen zenduen, edo nagusiak bere erabiltzen? Nagusiak, umeek ez, Umeak ez, nagusiak. Igual soloan beharrean egiteko eta...